Epa lagunok ongi etorri Lastotxapelen kanale ongi etorri dut espente eta terrentik /ampin honetara. Ni eskernen jarraitzaileak zarete guztioi, euskara dakizunei eta ez dakizunei ere zuek gabe hau ez ditzatelako posible izango eta, bueno, ditzen ere zuzenekoak euskara egiten euskara sustatzeko beste moduan izango litzateke eta gainera euskal komunitatea mota ezberdinetako streamerrak ditugunez, gai asko jorretzen dira, bai bideoetan, edo gitarra esaterako musikarekin, eta jarraituko dugu gura musikarekin bat aurrera goan laborategi. A ver, zertu batzen dugun orain. Ninja izango bagina badoan. Vale, gontos. Vale.
Guerrero. Venga ya. Sakura Dentuta. Vale. Guerrero.
azkenean lortu dugu, sufrituta. Bete sushi batean edo espaziontzi batean dok baina tipo ni berdin zaio Ai, leka. Zure lekak naske ematen dute. Butek esaten badu, arrazoia izango du agian. Ah, vale, de la isla, luego. Itxaron nabilen hemen apur bat, mandoa eta
ผมไม่อยากพูดมาแล้วครับตัวเป็นดูสิBruce Manchurra, un vete frog. Ya la vas a mutilar una.
pizza. Portugal.
Salió un nuevo. Vale, amaiera.
disfrútala. ¿Vas, regañera?
Wow. Kriston jokua hau. Osea, ez daukat hitzik zenbat disfrutatu dudan azaltzeko. Bueno, lagunok, hau izan da guztia, espero duko daizuela. Begiratuko dugu baita guen raidea egiteko, eta horrekin bukatu zaten dugu